Aizu zigor, Bota. azagorri hau edo lombarda gure sukalden esan dugu ez dela inezagune, berdea ezaguneagoa da, beti hor ikusi du eltzeki ez, edo babarrunekin, edo txitxiriokin, ondo lagungarri modun, eta beti sakramentukin edo pixkat apainduta. Hortatik Euskal Herrin ohitura handi egon da ere bai erremedio naturaletako. Badakizu zeintzuk, edo badakizu zeintzuk. Oso ezagunena da mastitisantzako. Hau da, bularretan jartzen da. Bai. Azaostoak, sistema bat litzateke gure etxen, hola izan da, lisa burdinakin, lisatu. Bai, jarri trapu bat, jarri azaostoa, ahal bada, berdetan berdena hori da, eta lisa burdinakin edo plantxakin, arropan plantxakin, gainetik kolpe batzuk, bai, eman, eta horrek ja ateratzeo, eta gero jarri beroa. Osa, mikroin labean igual sartu alko, ez da, beroa igual? Batzu zartagin eta bestek hori esandakoa. Nik guk etxen beti olain izan du. Osa, zuk hori zautu duzu, gaina hor da. Eta gero ere bai bularra askatzeko atzo esaten ginen udarea, ez da espektoratzaia edo bazela, hau ere bai. Berdin, umentzako egi esan, xarabek hartzeko arazo baldin badaude edo, ez badu egogoko, beste erremedio bat hau da, gauen oherakon edo ordu pare bat edo, hori. Eta artikulazioetarako berdin. Buztinei hartzen baldin badu, kataplasma bat, gero gainean... 2 ordutatik aurrera esaten da galtzen ditula propietatek edo bere eraginkortasun hori inbarra daukena ja galtzen di joala. Ordun hori mantentzeko osto berde bat kasu honetan azana. Imaginatu, hemen jartzen deula buztine, gero zakin bildu eta gero ja benda batekin. Aza eta gero bendatxo bat edo traputxo bat.